Ez dakit ezkerrakeman azalpen zen zenaiko azalpen eskazak izan dira, e, ulertzen dugu sekreto bat atzetik egotea, baina bueno, e, espero genuen zertxo baita gehiago. Zeren gertatzen ari denaz EH, eh Bildutik eh, egiten dugun irakurketan nagusia da etxibizitzaren merkatuan arauak jartzen ez badira, etxebizitzaren merkatua erregulatzen ez bada, praktika espekulatiboak sortzen direla. Eta praktika espekulatiboetan, espekulatiboenak, ekonomikoke bot, txuak direnek jar e, jardezakete martxan. Kasu honetan, ikusi dugun bezala, zeinetan mafia antolatu baten moduan jokatzen ari omen ziren bizkaiko gutxienez hogeita amasei igiezin enpresa, alokairuko etxe bizitzen prezioak edo eta mediazio inmobiliarioaren prezioak esartzeko akordioak eginez. Eta ja, lehen galdera egingo nizuke, e, argitzeko mesedez e, esan dezun gauza bat, oker ulertu ez badizut, e, alokairu hilabete bat adosten zuten komisio moduan. Hori ulertu dizut e, izan dela e, aurkitu egin zaien e, arau austea. E, gustatuko litzai hori pixka bat e, gehiago zehaztea, zeren zuren prensa, zuen prensa oar ofizialean e, zerbait gehiago esaten zenuten. Etxe bizitza merkantzia baten moduan tratatzen bada, eta hala egiten da askotan, gehiegitan, halako praktika espekulatzaileak agertzea errazagoa da. Zeren eta funtsesko arazoa hemen, ez da hainbeste etxe bizitzaren merkatuan ez dagoela kompetentzia guztiz librea. Lehiaren euskal agintaritzaren ekimenak aditzera ematen duen moduan, hori ere oso larria izan arren noski. Arazo nagusia da, eskubide sujetibo batekin, badaudela inmobiliaria mordo bat, banku mordo bat, eraikitzaile mordo, mordo, bat, sustatzaile mordo bat, inbertsio funts mordo bat, negozioa ahalik eta modu azkarrenean eta gordinean egiten, eta hori gertatzen den bitartean, Eusko Jarlaritzak ez duela apenas eser egiten. Eta hori bereziki sangrantea, bereziki larria, da alokairuko etxe merkatuan. Zeinetan, Euskal autonomia Erkidegoan, batezbesteko prezioa hilean, jada, zeireundar aroita eurotan dagoen. Eta horrek suposatzen du, azken, hiru urte eta erdian bakarrik, euneko amar, igo direla, alokairuen persioak. Izugarria. Iriburuei buruz bakarrik hitz egiten, Bilbon euneko amar, igo da alokairu azken hiru urtetan, Donostian euneko amalau, Gazteizen euneko amasei, eta gure ustez, igoera izugarri hoien atzean, hemen komentatzen ari garen praktika mafiosoek erruaren parte bat daukate. EH Bildu arazo handi horren aurrean jada posizionatu da alokairuak mugatzeko lege proposamen bat eginez. Laster eztabaidatuko dena legebiltzarrean eta galdera zuzena egin nion Urresola ez alzaizu efektiboagoa iruditzen alako praktika mafiosoak borrokatzeko zigor espedienteak ireki ordez, mafia hoien mozkinak ezinezko bihurtzeko prezioen arautze bat, noski proportzionatua, ondo justifikatua eta abar. Edo, akaso, egia esan, batak ez du besteak entzen. Esan nahi dut, bi bideak jorratu beharko lirateke. Batetik praktika mafiosoak borrokatu, eta bestetik prezioak gehiegi igo diren auzoetan, ba, prezioak mugatu, EH Bildu proposatu duen moduan. Hori da guretzat, gertatzen ari denaz e, egiten dugun irakurketa nagusia. Praktika mafiosoak borrokatzearekin batera, alokairuaren prezioak ere arautu behar direla, igoera handiak izan diren tokietan. Gustatuko litzaiguke, beraz, Eurreso Landerearen iritzia jakitea irakurketa horren inguruan, jakinda gainera, Espainia mailan ere badiru diela alako legezko arau bat datorrela laster. Por cierto, satea, sekulako jipoi judiziala eman berri diola, eta hau astelenean bertan jakin genuen, Espainiako gorenak leiaren Euskal Agintaritzaren anai nagusia den CNMC-ri, Comisión Nacional de los Mercados y la Competencia delakoari, eta luzapenez baita leiaren euskal agintaritzari ere, esanez etxe bizitza turistikoak bai arautu daitezkela plan orokorretan, besteak beste bilbokoan. Beraz, hori kontuan izan beharko genuke, alokairuak mugatzeko legea zere, kompetentziaren esparrutik iritzia ematerakoan. Horrekin batera, beste keska batzuk, beste galdera batzuk dauzkagu. Leiaren euskal agintaritzak, esan du ofizioz hasi duela ikerketa hau eta ofizioz ireki dituela hogeita espediente horiek. Galdera zuzena, zehatik eta noiz, erabaki zuen leearen agintaritzak ikerketa hori abiatu behar zela. Eta galdetzen dugu zeren eta ez dugu guzti sinisten ofizioz e, abiatu denik hainbat arrazu irengatik. E, leiaren euskal agintaritzak e, orain arte eduki duen ibilbideagatik zeinetan gehienetan enpresa handien mesedetan lan egin duen. Eta horregatik, sentsazioa daukagu, ikerketa hau abiatu dela, eta bestela ukatuko dite urrezo landereak, inmobilarien inmobilarien arteko lehiagatik. Zentzu horretan, deigarria iruditu zaigu, hogeita amasei igiezin enpresa hoien artean, bost egotea, eta ez dira gutxi, bi urte eta erdi baino gutxiagoko adinarekin. Bat, bi mila eta sortu zen, bi, bi mila eta eta beste bi, bi mila eta emeretzian. Pandemiaren geldialdi behartua kontuan izan da, oso denbora gutxi egon dira bost inmobiliaria hauek lanean, eta zuek jada detektatu duzue de jardunbide deliktigo bat. Gainera, zigor expedienteak urriaren zeian, urre esan du zazpian, baino zuen webgune ofizialan zeian jartzen du, inkoatu baldin bazitzaizkien enpresei, kontuan hartu behar da, horren aurretik, ikerketa fase bat ere egon dela. Gustatuko litzeguke jakitea zenbateko denborako ikerketa fasea egon den. Zuek zeuek esan duzue hori eh, zuen prensa hogar ofizialean. Beraz, benetan edo zoriontzekoa da agintaritzaren efektibidadea edo beste zerbait ere pentsaliteke alegia ikerketa ez dela eh, ofizio zabiatu. Gustatuko litzeguke jakitea hor zezalaketa egon diren. Eta horrekin batera, jakin nahiko genuke, hogeita amasi inmobiliaria hoiei sigor espedientea irekitzea erabakitzeko, ea zenbat inmobiliaria ikertu ote diren. Imaginatzen dugu, gehiago ikertu direla, beraz, gustatuko litzei jakitea zenbat izan diren. Eta nongoak ziren inmobiliaria hoiek. Zeren, izpedientea irekizaien enpresetako ardura dunek, ikusi dugu, eta hemen dauzkagu Ba, bormeetan, boletin ofizial del registro merkantilien e, ateratako informazioarekin e, egon gara begiratzen nortzuk diren administratzaileak, ziurtetan sortu diren eta bar e, ikusi dugu ja batzuek askok arduradunek badauzkatela beste inmobiliaria batzuk e, eta hoiek ez daude espedientatutako ogeita mazi inmobiliaria hauen zerrendan, beraz e, bueno, arraroa dutu zaigo eta pixkate jakenaiko genuke, zenbat Egiezin, egiezin enpresari, enpresari ireki e, ikerketa gutxienez. E, ikertu diren guztiak bizkaitarrak aldira, ez alduzue ikerketa arabara eta gipuzko ara ere zabalduko. Adibidez, ja ikusi dugu, zerrenda honetan, ba, inmobilarietako bate gutxienez loturak dauzkala, gazteizko, eraikuntza eta egiezin enpresa batzuekin. Beraz, uste dugu, galdera ez da, tonta, ez da tontakeri bat. Zabalduko da ikerketa bat, ikerketa hau, e, gutxienez beste hiriburuetara, gazteiz eta donostira, eta gure uste ze logikoa galitzateke, araba osora eta gipuzkoa osora ere zabaltzea. Beraz, ebukatuko dut errepikatzen e, gure hiru galderak. Batetik, ea lehiaren euskal agintaritzaren ustez, e, bateragarriak eta erabilgarriak izan ote daitezkeen, ez soilik praktika mafiosoen aurka borrokatzea, hori ere beharrezkoa izan da. E, baizik eta horrekin batera, alokairuak mugatzeko lege proportzionatu bat ere indarrean jarriz, e, bestetik ea lehiaren euskal agintaritza e, zergatik eta noiz abiatu zuen ikerketa hau, e, ea ezote zuen jaso salaketarik, edo noren salaketa e, jaso zuen, eta azkenik ea zenbat inmobiliaria ikertu diren, hogeita masei enpresa hoiei e, zigorrezpedientia irekitzeko, Eta azkenik ea ikerketa eh bazabalduko ote den e, arabara eta gipuzkoara ere.